Gurón, ni John Marnaiz eta gaur tinta bihotz liburu ekarriko dizuet. Liburu hau Cornelia Funke idazlari alemaniarrak idatzen zuen 2003an. Bertan Megiri eta beraitari Mori ezagutuko dizkegu, eta ere beraik dakaten ahalmen magikoi. Magik edo mok liburu bat hotzen irakurtzerakoan bertan agertzen diren pertsonei guztiak errealitatean agertuko dira. Baina, karo, hau gertatzerakoan errealitatean bizitzen den pertsona bat liburu eta historietan sartuko. Eta horrela, aita labaren odisea biziko dugu. Non tinta bihotz liburu misterio txutik pertsonei batek alde egiten duen. Eta era berean, beraien bizitzetatik desagertu den pertsona bat bilatzen arituko diren. Ustez, liburu oso interesgarria da, irakurle baten ikuspuntutik kontatuta dagorako, eta horrela, momentu askotan gu identifikatuta sentitu alko garelako. Bere horri aldetara lotuta edukiko digu azkenengo momentura arte. Eta horregatik, tinta bihotz liburu irakurtzea gomendatzen dut. Eta hau izan da dana, espero dut zuei bideo gustatzea eta tinta bihotz liburua irakurtzea, ze horretarako egin dut bideoa, suposatzen dut. Ni John Marnaiz eta horrengo bideoan topatuko gara berriro. Agur.